ni errezildarra naiz. Negazaritza beti. Negazaritza. Eta basuen oain baino lan gehiago egiten zen. Hoxe, jendia mutil asko itxien zegoen. Aurreneko urtetan, ni jaio nintzenean gerra urti ezan, 37. Ordu mutil asko gerran, da berrota irura arte, berrota bire arte eta soldadure asko ontzian gerra bukotu egero. Eta hori ezautu nituen. Bentsa, alzan bezala batzu tailarra zegoentu bila lanea, baina laneako mugimentu etzan ezen hemen berrota 15 berrota 16 arte. Hemen jendia mugitu zen lanea, trintxeak ostala, eta frontoi hau, eta bestia lehen aitatu duen auzo hori, erdoiztako kamin hori egin zenien. Berrota 15-etik 16, 17 horren ziren. Berrota 15, 16 horretan. Gu beti, gure basarretik da beti esne pixka saldu egiten zen. Pilan bigez, baina beti pixka saldu. Bazeuan, ordurako esniak egin, mantekila egin, da ez da egiten ziren, mahina batzutan pasatzen zen, da azpetira, behar mantekila saltzen zen, hemen, eta azpetira, azpetiko jendien zen, egunero juten zen. Bizikleta egez nuen, 20 urte arte. 20 urte lanien, azpetira lana astu egosin nuen, lehen bizikleta. Errezileko pertsonak inguruko lantok egiten, alduela, eta bertan lantok egiten bado, domusa, hemen azpetira da erte edan, horre jendiet isente uste den pleatzela, eta ondo da, txalako egin, eta azpetira eta asko, nabaritu bain, asko nabaritu bain. Gerra onduan, hemen labori egiten zen, laboria hartoa gari eta hobia, arbiteak lur asko lantzen zen, eta orduan estadu entzea inbertsatzen zen. Estadu eskau egiten zuen, labori entzea zegoet eta ua inbertsatzen zen. Hendia sarre hoten zen, baina egin behar. Gain ziren gauza asko gerrandureko ezautu ginen. Etxien sarrile ere galazitzen zen. Galazitzea bate utziko zen, baina bio, zoze jateko behar zen kontrabanduen hil behar da. Kontrabandua, eskutuka itxeko lan asko. Hoi kontrabandu ez da zen, etxeko guzi etxien jatia, baina eskutuka egin behar bai. Eskola bat zegoen bai, ni ez nuen asko eman baina. Eskoli hemen txe, bi aldetan, hemen mutilena hemen egoten zen da paneoko aurreko hortan, neskana. Ordu neskaga eta mutilek etzen, harrimaz egizaten akerna. Gaurre bai, eskola bidenean. Oain, organizazioa hobia hon ba, askoz, ume gutxi dagoela izen ditu baina bai. Mordoski edo. Da, 12 urte dibelako. 12 urte dibelako. Nere garaian, jaio nintzen etik asitia, oain bai, euskera bakarri da gindik. Ez da, ni ez nuen besteien egisi. Ni soldadu nintzen nien da, oseitzen zen, formar da, sin mosketon da, kon mosketon da, nereza sin oseino, kon osein, berdin zen. Guk batua oain aiel da sartu inda biziat, batua euskera ikaste hortan gure etxien mintzat asko basaria, eta hori gine biziat altzala hortan inberrezen zen da, hola, baina batua hori gero gu edo. Gero xeogu edo. Euskeran kontun beste gara esango izan. Euskera errezilean berezi da, nik oain esantzen bezala berezi, haundi, txiki, hori beste ingun ez duzu haituko. Errezileko hizkuntzan, da hori bagarri. Ikin bukatzean hitza. Gu, aste burua, bezpea eta edizpuntzi bat egon zen hartxaldien, are abieltzen ginen, zoze baldin bazan da, etxeko eta. Albazan mendira erten, no ginen. Beti izan zen, eta hauzuko neska mutileagin, mendira. Txistu jotzen zuen bat bazan, txistu lari bat, baina gure zen duen batera proxeko. Zeratun gopestazien gure ez dut honenak. Ni mendiguen naiz, goikuen naiz nioso. Zeratun gopestak eta zeratun iturritzen jore bai askotan. Birenia, goitza, oitea bai, baina gaur hemen bazteek, nahi dena. San Martin da, zaindari, San Antonio ez dira. San Antonio nian ermitia bada. Gazta eginean garaian kongregazioa etortzen zen, Elizia hilien behin komunioa kongregazioa etortzen zen.
Da, orduan, soinua jarri izan. Soinua eta dantzia, plazan, baina iluntzeko kanpaia, ez da, zure gentzungo zen duen, Angel Lucha hori jotaguan, apaisa alkatia, isildu ez itzia eta, alto. Ibal, trigitila, utzitia, korrogua jotzen hasitia, luza eta ez isiltzen da, bigari betorria, soinu isildu ez itzia. Hiru den da. Ez du, errezi dentaldetik eta taberna aldetik utzitu, eta dentaldetik ez da hasi bate. Bat eta gainea basarritara jarritiago, kooperatiba moguneo, elkarte mogunu jarritiago bat. Beste dana itxi ziren. Ez da, familia bat aurre ez da, eta zegimego den diegin. Taberna gehiru ez da, gaur egun bon deio ayuntamentuko eta gorako letea, hori da. Eta beste lehen bide bastarretan da bazien, azpetik lanet izatorren izalta, bi bentzea beti izaltu ginen, zurrun zulata benta berrik, bi itxi ziren da gehi usti izaldu goi. Eta bestia nibiz nahizen aldea mendira, erduzta aldea da, eta beti tabernia izaltu da guzti, gaina etumetako bentala, baina atzen nien mutut soltero batek altzuen arte eutxi zion, baina uere izan da, itxitia da uere. Basarrin beheragua, bintza da, basarritarren beheragua. Lehen hemen basarritarra zen, asko eta asko. Jo, lurlan hauzti ere, bai, lurlan hautzi. Lehen gu ume eginen garaian da, gerra ondo hartan da, jana inbertzan garaian, lana ikeragarriken zen lurrien. Ni mendiguan ez da, zelatun da ernion ezako. Saharra ere bai, janari bezala saharra. Beno, saharra oso saharra da hori, konservatzeko eta ezeteko ere seguru eta saharra da. Membriluetiko da hori, ez da onena. Hoi kozinero eta esaten da, konpotaitiko ere bai. Ez da onak. Basarri mundun bizitako jendia dana langilia da. Lurrak alperra iztio emango, oain areatik egin mendik eta zigin zen. Jendia dana iltzio dago. Hoi ez da engainatzen, eman. Esa eria ba, gizona eman gabe engainatzea aldin behin, baino lurra behin ez. Google ezautu gendun da, oain eida galtzen, jendia nahazten nahi da bezala pixkiat, kanpotik etorretiago ezkontzak eta oain dela hemen bildu ginen batien zuge entzungo zion, da lo isaitxe.